Bihar urte berri eguna da. Eta urte zarretikan urte berrira egun bakarra dago. Eta herri honek dituen desafioak denbora luzerako dira. Pandemia tarteko zesanik ez. Lehendakariak aipatu dituen mezuekin bat egiten dugu. Alde batetik eskerrona azaldu diolako gizarteari. Gizarteari lan bikaina egin duelako, arlo guztietan. Eta bigarrena aipatu duen nolabaiteko ardatza da solidaritzarena. Etorkizunari begira ezinbestekoa delako solidaritza, elkarren arteko solidaritza. Eta hirugarrena erabakitasuna, hau da, geure buruarengan sinistu egin behar degula, da hontatik ere atea egingo garela. Bakarren batzuk esan dute nolabaiteko halako satisfakzio baten barruan murgildu duela lehendakaria bere diskursoa. Da ez da horrela, lehendakariak azaltzen duena da herri honengan sinisten duela, eta herritarrengan sinisten duela. Eta hortikan etorriko dela etorkizunari begira, bai desafio honi, eta etorkizunean etor daitezken aurrez aurre izan ditzakegun desafioi aurre egiteko gaitasuna. Orduan, geure buruarengan sinisten dugula, eta hor dago gogoeta bat lehendakariak azpimarratu duena, norbanako bakoitzak, gutako bakoitzak ditugun eskubideak, eskubide horietatik abiatuta, guztia aldezakenak gutxiagore aldezake, eta eskubide horiek uztartu behar ditugu herri eta gizarte desafioekin. Hor dago etorkizunaren gakoa, herri honengan sinistu, herritarrengan sinistu, eta aurrean ditugun desafio horiek gainditu.